Gabon, asteartea dugu eta gaur goizean espetxe zaintzako eskumena Euskal Herriratzeko eskatu egin du Sarek. Hala, espetxe zaintzako epaitegi zentralaren jarrera salatu egin du Euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak hausnarketa txosten batean. Izan ere, 2003 urtetik dago Espainiako Auzitegi Nazionalaren esku. Horrek argi erakusten du botere horiek ez direla gai izan eta desagertu zenetik sortutako egoera politiko berrira egokitzera. Era berean, espetxe administrazioa lehena izan da, legeak ezarritakoa ez betetzen, eta ez du posible egin bestelako espetxe politika bat, ordenamendu juridikora eta oinarrizko eskubideen errespetura egokitutakoa. Espetxe politikak legez ezarritako aginduak bete behar ditu. Oinarrizko eskubideak errespetatu behar ditu, eta giza eskubideetan adituak diren nazioarteko erakundeek babesten dutenarekin bat egin behar du. Bestetik, Martuzeneko espetxeko tratamendu batzordeak aho batez proposatu egin du 3. gradua ematea Francisco José Ramada Estevez Euskal preso politikoarentzat ostiralean bihotz biriketako geldialdia izan ondoren Donostia. Ospitaleko zainketa intentziboetako unitatean ingresatuta baitago. 58 urteko Ramadak 2008ko irailean bete zituen zigorraren 3 laurdenak eta Martuteneko tratamendu batzordearen eta espetxeko talde teknikoaren arabera, Euskal presoak baldintza guztiak betetzen ditu 3. gradua lortu ahal izateko. Galizara begira ordea, fiskaltzarekin akordio bat lortu ostean, Galiziako 4 militante independentistari 28 urterainoko kartzelaldia esarriko diete terrorismoarekin loturiko hainbat delituarengatik Auzitegi Nazionalean egin dute bart, adostasun hori islatu duen epaiketa saioa eta horretan epaituek egotzi dizkieten akusazioak onartu dituzte. 5 minutu besterik ez du iraun prozesuak. 4 zigortuetatik, Sánchez Rodríguez izan da saioan hitz egitea erabaki duen bakarra eta adierazi egin du terrorismo hitzak ez dituela definitzen 4 epaituak. Sí. Só me gustaría manifestar que, aínda que recoñezo os feitos que se me imputan e aceito a sentencia do tribunal, considero que nin a min nin aos meus irmáns nos define o adxetivo de terroristas, porque a miña militancia nunca estivo orientada cara ao terror, sino todo o contrario, cara ao amor. Milito para sementar e para regar o amor a Galiza, que é un país que está en perigo de extinción. Bestalde, elkarte katoliko batek Gasteizko hainbat markezinatan jarritako kartelak erretiratzen hasi da udala. Polemika piztu du toki publikoetan bazterketa sustatzen duen propaganda agertu izanak. Polemika handia piztu du kanpainak, izan ere kliniketara abortatzera joaten diren emakumeak jazartzera animatzen du. Emakundek adierazi duenez, ezin da koakziorik egin haurdunaldia eten nahi duten emakumeen gain, horrek abortatzeko eskubidearen urraketa suposatuko bailuke. Gasteizko Bataneko ibilbidean kokatutako CEU Virgen Niña ikastetxeak elkartearekin lotura estua du. Izan ere, elkarteak berak bultzatutako San Pablo CEU Unibertsitate Fundazioko 10 ikastetxetako bat da. Gaia azaldatu, Sánchezek jakitera eman du gutxieneko pentzioak igoko dituztela, 3%, baina Jon Fano Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak ohartarazi egin du 710 euroan gelituko direla pentzioak batez. Beste hau da mugimenduaren eskari nagusitik oso urrun. Espainiako ministroen kontseiluak astearte honetan onartuko du 2022ko pentsioen igoera. Hala, 2,5% igoko dira. Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak, asteburuan iragarri zuen igoera eta Madrilgo gobernuak 6.500 milioi euro bideratuko ditu pentsioak eguneratzeko. Si no hubiésemos hecho las modificaciones que hemos hecho y si hubiese mantenido el sistema del Partido Popular, cobraría 646 euros. Bueno, pues con el nuevo modelo cobrará 720 euros. Sánchezek nabarmendu zuenez gainera, azken hamarkadan egon den pentsioen igoera handiena da. Izan ere, Espainiako gobernuak abenduan onartu zuen pentsioen erreforma eta pentsiodunen ustez ez ditu PP-ren gobernuaren murrizketak indargabetzen. Hotz, 2011 eta 2013ko erreformenak. Izan ere, ezarri den sistema dela eta, aurreko urteko inflazioaren arabera eguneratuko dira pentsioak aurten, 2,5, 32 euro bataz beste.
Pentsiodunen hitzetan ordea gutxiegi da hori eta Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak, salatu du erosteko ahalmena galduko dutela. Naiz eta aplikatu, 2,5 sufrituko dugun galera izugarria izango da. Bestalde, gutxieneko pentsioen, kotizazio gabeko pentsioen eta gutxieneko bizi-sarreren kasuan igoera 3%koa izango da. Baina Fanok ohartarazi du 710 euroan gelduko direla gutxieneko pentsioak. Gobernua ondo geratzeko esan du gutxieneko pentsioi igoera izango dela 3%. Baina zertan geratuko dira gutxienezko pentsioa? 710 eurotan. Duela 4 urte hasi ziren mobilizatzen pentsiodunak, baina egun beren eskaera nagusiak aintzat hartu gabe ez egitzen dute. Alegia gutxieneko pentsioa 1.080 euro izatea eta pentsioak KPI kontsumo prezio indize errealaren arabera eguneratzea. Horrez gain, erreformak direla medio, Eusko Alderdi Jeltzalea ez dago oparitarako edo hala dirudi behintzat. Espainiako gobernuari lan erreformaren aldeko bosak lortzeko epea amaitzen ari zaio eta jeltzaleek ez dute asmorik beren eskaeretan beherapenik egiteko. Lan erreformaren bosketa egiteko atzerako kontua hasia da. Muga otsailaren 7 da, baina Madrilgo hedabideetan zabaldu egin denez, 3an boskatu egingo da hurrengo asteko ostegunean mehatzea. Bilduren ustez, Espainiako gobernuko kideek ez dute bete barkatu sinaturiko akordioa. Hitzarmen estatalizazioarekin bukatzea, hau da autonomi mailan eta probintzi mailan eman daitezkeen hitzarmenak ere, horiek bere balorea izan dezatela eta gailendu dezatela, gainera gailendu ditezela estatuko mailan eman daitezkeen hitzarmenen arabera, hori basikoa da, baina baita ere beste gauza batzuk ere badaude. Uste dugu nahita nahi ez, beste gai bat ere hor dagoena da kanporatzearena. Kanporatzea gaur egun oso merke da, ezinezkoa da lehen baino askoz gutxiago erreforma orain dagoen, indarrean dagoen erreforma martxan sartu baino lehen zegoenera bueltatu behar gara gutxienez, eta beste hain bada gauza nahiko ez dakit zentzudunak direnak. Bestaldetik, ingurumen arloan, jakina da AHT-aren erakuntzek trikizioa eragin dutela Euskal Herriko 11 txokotan tartean, Gipuzkoan 30 bat iturburu kaltetu dituzte. Eta horien artean, Angiozarreko Laiturriko iturburua da lehortu denetako batu den Arbeok aztertu egin du afera. Abiadura handiko trenaren lanek 30 bat iturbururi eragin diete Gipuzkoan. Unai Fernandez de Betoño, EH Bilduko legebiltzarkideak eskatuta Lakuako gobernuak legebiltzarrari bidalitako txosten baten arabera. Fernandez jakin zuen Angiozarreko baserri bat ur hornidurarik gabe geratu zela. AHT-aren obrek etxeko, abeltzaintzako eta ureztapeneko erabilerarako hartzen zuenaren iturburari eragin ziotelako. Iñaki Arriola lurralde plangintza etxebizitza eta garraietako sailburuak onartu duenez, Ula iturburutik hornitzen zen Goronsarri baserria da. Nila Elortza Angiozarreko auzo alkateak naiz irratian baieztatu du lehortuta dagoela Ola Iturriko iturburu hori. Atirazi du gogorra izan dela betidanik ura ematen duen iturri bat lehortuta ikustea. Golpe gogorra izen da. Erreka, gure ustez, Ola Iturrin jaiotzen da. Orduan, pentsa psikologikamente gentian dako ze esangura den horrek. Bazuten susmoa AHT-aren lanek kalteak eragingo zituztela eta uste okerrenak bete dira lanen lehen fasean gainera. Pero ginuan, hasieratik argi geneukan, itzurriak, manantialak, azpiko urrak, kaltetuak izango zirela. Eta ondio berez azpira sartzen hasi aurretik, lehenengo kaltia agertu da. Baina sekula inok ezeban pentsauko, hau zanik pasau bihar zana. Kalte horiek Adif eraikitzen ari den udalaitzeko tunelen eraginez izan da. Baserria orain zisterna kamioien bidez hornitzen ari dira. Tuneleko lanak amaitu ondoren ezin bada Urribilgoa itzuli, Lakuak adierazi du Adifek aztertu beharko duela eragindako zerbitzua nola leheneratu. Bien bitartean Arriolak AHT-aren obren ondorioz beste 27 iturburu kalteturen berri ere eman du. Batzuek baserriak hornitzen zituzten eta beste batzuek Aduna bezalako udalerriak. Hala
Halaber, klima larrialdiaren eraginez hainbat dira munduan barrena, nabaritzen ari diren kalteak. Antartikan esaterako izozmendiak urtzen ari dira. Horren adibidetzat dugu 5.800 kilometro karratu neurtzen zituen naz 78 izozmendia. Duela hilabete batzuk, erabat urtu zen Weddell itsasoan, eta urtze horrek itsas ekosistema alda lezakeela diote zientzialariek. Araba eta Bizkaiaren tamainako izeberg erraldoi batek 150.000 milioi tona ur askatu du Hego Georgia irlati gertu. 78 izozmendia izenaz ezagutzen zen. 2017ko uztailaren 10 eta 12 bitartean Antartikako Larsen C izotz plataformatik askatu zen izozmendi erraldoi hau. Izotz puskaren haustura NASAren Aqua sateliteko MODIS tresnaren bidez atzeman zuten zientzialariek. Gaur-gaurkoz historia osoan aurkitu eta ezagutu izan diren izozmendirik handienetako bat zen. Izan ere, zientzialarien ikerketen arabera, izozmendiak kontinentetik askatu zenunean gutxi gora behera 5.800 kilometro karratu eta 1 milioi tona zituen. Remote Sensing of Environment aldizkariaren ikerketaren arabera, inoiz detektatu den 6. handiena zen. Bada, 78 izozmendia duela hilabete batzuk iritsi da erabat urtzera Hego Georgia uhartetik gertu. Bilakaera horretan 150.000 milioi tona ur geza baino gehiago askatu ditu, eta horrek itsas ekosistema alda lezake. Azterlanak azpimarratzen du fokak, hegaztiak eta baleak elikatzen diren itsasoan isuritako ur volumen horrek uraren eta planktonaren propietateetan eragina izan zezakeela. Zientzialarien arabera izotz polarra ondoren urtzen diren izebergetan galtzea prozesu naturala da, baina berotze globalak bizkortzen laguntzen duela adierazi dute. Hain justu 78 izozmendiaren hausturaren harira, Paul Johnston nazioarteko Greenpeaceko unitate zientifikoko zuzendariak 2017an salatu zuen atzean klima larrialdia zegoela. Bere esanetan Antartika urtzea aldaketa klimatikoak dakartzan arriskuen adierazle larriena da. Kiroletan aldiz Euskal Herria ez da munduko surf erreserba izateko hautatua izan. Then it's time that I speak my mind. Can't take that away. So you gonna use Mateaz arduratzen den Save the Waves gobernuz kanpoko erakundeak ez du hautatu joan den azaroan Euskal Kostaldeko Surf Rider Foundation Europek proposatu hautagaitza. Azken honek, Angelu Naturriko bokalean eta Hendaian bidazoakoan erreserba bat sortzea proposatzen zuen. Nahigabeko erantzuna jaso badu ere, datorren urterako dosierra prestatzeari ekin dio elkarteak. Kulturan ohiko datetara itzuliko da aurten Bilboko Lauta Niru antzerki txikiko jaialdia. Otsailaren 3an abiatuko da eta 4 ostegunez formatu txikiko antzerkiaren erdigune bilakatuko du. Bilboko Alde Zaharra Iker Aginaga kazetaria izan da prentsaurrekoan. Otsailaren 3an emango diote hasiera Lauta Niru jaialdiaren 4. edizioari. Euskaltzaindiak zazpikatu gaztetxearekin, bira kulturgunearekin eta kafe bar Bilbaorekin elkarlanean antolatutako zikloak euskarazko antzerki auspotzeko helburua du, eta Bilboko udalaren laguntza du ekimenak hasieratik. Hain zuzen, udaleko kultura eta euskara zinegotzi Koldo Narbaizak jaialdiaren garrantzia azpimarratu du. Espazio honek otsailean zehar gure urriko kultura eta antzerkiaren eszena dinamizatuko ditu. Aldi berean, hasialdirako espazioak sortu ditu, azkenan euskaraz. Iazko atzeratzearen ondoren, ohiko datetan ospatuko da aurten berriz ere, otsailean zehar. 3an hasi eta ostegunero formatu txikiko hainbat antzezlan eta ikuskizun emango ditu programak Bilboko Alde Zaharrean kokatutako antolatzaileen espazioetan. Alegia, Euskaltzaindiaren egoitzan, kafe bar Bilbaon, biran eta zazpikatu gaztetxean. Aurten orotara 11 emanaldi eskainiko dituzte, otsailaren 3, 10, 17 eta 24an. Esan bezala, formatu txikiko lanak bultzatzen ditu jaialdiak. Beraz, iraupenari eta montaketari dagokionez, eta baita aurrekontuaren aldetik ere, produkzio txikiak izango dira ikusgai. Horrek aldiz, ez du emanaldien kalitatearekin zerikusirik Lutxo Egiak azaldu duenez.
Baina aldi berean ere handia. Handia antzerki hau ezinbestekoa dalako. Ezinbestekoa nolabait antzerki sistemaren oinarria dalako. Egun bakoitzeko ikuskizun guztiak ikusteko bonoak ditu salgai jaialdiak dagoeneko Biran eta Kafe Bar Bilbaon, 5 euroan. Eta saio bakarra ikusteko aukera ere izango da 3 euroko sarrerak jarriko baitituzte salgai emanaldien aurretik. Nabarmendu dute gainera osasun ziurtagiria eskatuko dietela ikusleei ezinbestean, eta aforoak Eusko Jaurlaritzak agintzen duen mugan ezarriko dituztela. Eta hegoaldetik iparraldera goaz, gaur aurkeztu baitute Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko jaialdia. Itzulera da 2022 urteko herri urratzerako hautatu duten leloa. 2023ko ikasturte hasieran Zenperen irekitzekoa duten 5. eskola eraikitzen laguntzeko izango dira etekinak. Gainera, mobilizazioa ere iragarri du Seaskak azterketak euskaraz egitearen alde. Aurten Seaskako ikasleak omenduko dituzte ezan bezala, pandemia garaian ikasturteko gorrak bizi izan ondoan, haiek baitira ikastolen festaren protagonistak. Leloa eta logoa ere ikasle batek proposatuak izan dira lehiaketa egin zuten Seaskako ikasleen artean eta 235 proposamen eskuratu zituzten. Eta albistegiarekin amaitzeko, iazko arrakasta ikusirik aurten mundu berri bat guztiontzat bildumaren 2. zatia ateratzea erabaki du Biziposa elkarteak 12 kanta eta 12 bideoklipez osatua. Abestiek Biziposaren parte diren hainbat elkarteren ekimenen berri emango dute, musika, izki zein irudien bitarte sortxe duzue bideoa eta bueltan elkarrizketari helduko diogu orain arte. Gabon berdiro, egunotan hainbatetan aipatu egin dugu. Maria Lizarraga eta Inigo Gutierrez euskal presoen alaba Izadik 3 urte bete berri ditu eta kartzelatik aterarazi egin dute amarengandik bereizita. Egoera salatzeko jendetza bildu da igande honetan Algortan. Gaiaren nondik norakoak eta hurrengo pausoak ezagutzeko gurekin dugu kasu honetan Pantearen beste alboan Itxaso Torregora, Izadi gurasoekin etzera plataformatik. Gabon Itxaso. Gabon bai. Konta eguzu, igandean Izadi kartzelatik atera zen edo aterarazi zuten eta bere aitarekin badago kalean. Zein da albiste on hau iluntzen duen beste aldea? Ba ez jakintasuna eta igandean aipatu genuen bezala guretzako ez dela nahikoa, emandako pausuarekin. Esan duzuen bezala Izadi Algortan dagoeneko, eta aita 3. gradua, baina, aitak ere jakintasun handia dauka bere goerarekin. Badakigu aldi hona Maria Gaudia iritsi dela zegoen, bertan, orduetatik berri hona, baina, esan genuen hasieratik ez, biak nahi genituela Izadirekin batera, eta hainbeste beldur genuen berizketa hori eman zen igandean. Ama eta laga beriztu zituztelako, orduan, aitarekin duen egora oraindik ez dakigu nolako izango den, eta amarekin ez dago igandetik. Alde hortatik ez nahikoa. Bai, familia eskubidea errespeta dadin eskatu duzue hasieratik, gaur egun ondino hau ez da kontutan hartzen euskal presoei dagokienez ezta? Dudari gabe, esan dugu beti tamalez Izadik bizi izan duen hau beste ume askok bizi izan dute Euskal Herrian aurretik,
eta ez dakigu berriro bizi beharko duen norbaitek. Orduan, Maria oraingoan Eusko Jaurlaritzaren esku dago, aurrekoan aipatu genuen hasieratik Euskal Herrian familia moduluak behar zirela, behartzela pentsatu horlako egoera baten aurrean ze irtenbide emango zioten, eta guk horretan jarraitzen dugu, aber zer gertatuko den Mariarekin, eta bestela ere, horlako egoera baten aurrean, ikusi beharko da irtenbide ematen dioten, aurrerantzean ere. Bai, kasu honek ere azalaratzen du, gradu progresioetan oraindik edo ondino dauden oztopoak, ezta? Bai, badirudi hoberagoa zela, baina oraindik egoera gogorra asko dago, esan duzuen bezala, izadi amarengandik urrundu dute, horretan ez da zer aldatu, eta orain ikusi beharko da zabaian, baina ume pila batek daramatzate hilabete eta hilabeteak pandemia dela eta gurasoak besarkatu gabe, eta, momentuz badirudi izadik ere ala egon barko duela, ez? Ez da bakarrik bereizketa, baina gainera, ez jakintasun hori, ez dakiela noiz ikusiko duen berriro, zenbat denboraz, iten hartu duen, ordan, behin eta berriz ikusten ari gara, borondatea dagoenean, posible dela irtenbideak bilatzea, baina ez badago, jarretu dutela eskubide urrakete etengabe, adin txikikoak tartean dudenean ere. Bai, adibidez, mutziladun umena da salbuespeneko espetxe politikaren adibideetako bat, orain pilota, esango genuke Eusko Jaurlaritzaren teilatuan dagoela, motziladun umen aferari irtenbidea emoteko edo irtenbide hori nola ikusten duzu? Ez dakit, baina momentuz nahiko berde ikusten dugu, eta kezkaz berri hona da, esan dugun bezala, Maria hemen egotea, gero eta euskal preso gehiago Euskal Herrian egotea, baina hori motziladun ume asko dago, egun ere beste ume bat jaioko balitz espetxean, gaurkoz egoera berdina bizi beharko luke, eta oraindik ez dakigu nola egongo den kontua, baina guk dakigula, ez dago Euskal Herrian familia modulorik, ez dago sikiera hemen modulo deitzen zaien horiek, esan bezala umeek ez dute gaur egun gaurkoz bermatua bere gurasoekin egoteko eskubidea, ez dagolako bizi, ordan, espetxea ez da inorentzako tokia, esan dugu beti, gutxiago ume batentzako, baina irtenbideak bilatu behar dira, ume guztiek izan ezaten bermatua bere gurasoekin egoteko eskubidea. Zuk aipatu egin duzu laster Euskal Herrira ekarriko dutela ama ere, berri honak dira horiek argi eta garbi, baina zein da orain zuen helburua? Non kokatzen da zuen borroka orain? Guk hasieratik esan dugu, zoritxarrez edo zorionez, gure helburua nola baitzela izadiren beharrak, behin izadi aterata, esan dudan bezala, tamalez ume asko dago gora berdinean, printzipio segura asmoa da motxiladun umeen aldeko dinamika horretan, murgiltzea nola bait. Baina bai oraindik gaudela pixka bat ikusten nola doan dena, gaur bertan inizi da Maria Zabaiara, baina hori nahi dugu ikusi ere nola bermatzen diren momentuz izadiren eskubideak. Ari gara ikusten nola bermoldatu, kanpaina printzipioz zegoen bezala, amaitutzat ematen aldugu, baina esan bezala, oraindik jarraitzen dugu horret gainean, aberin jogorekin gertatzen den, eta Mariaren egoerak nora jotzen duen. Hilabete guzti hauetan, eta maitzeko elkartasun keinu asko ikusi egin dutugu, gizartea horrela ikusteak zer suposatzen du? Ezinbestekoa da. Ikusten duguna da, umeen aferaz ez dela hitz egiten, jendeak normalean ez du ezagutzen ume hauen egoera, eta edo hori kontatzen diozunan barritu egiten da, Egon gara hilabete luze hauetan, sindikatuekin, alderdi politikoekin, norbanako askorekin, eta denen beti da harridura eta erabateko babesa. Guk esan dugu beti, hitzon pila bat jaso dugula, alde hortatik eskerrak ematea mundu guztiari jasotako babes guztiagatik, uste dugu ere horri esker lortu dena, baina, oraindik bidea falta dela, gonbitea luzatu jendeari planean jarraitzeko, eta hori, hitz asko jaso dugula, baina berorain ekintzak ere jasotzen ditugun, eta benetan, espetxe politika aldatzen doan, umeen eskubideak bermatzeko. Zuk esan duzu argi eta garbi, jendea edo gizarteak hola mobilizatzea emaitzak ekartzen ditu, ezta? Dudari gabe, guk hori oso argi daukagu. Uste dugu hau gertatu bada, Maria Zabaian egotea eta Inigo 3. graduan, dudari gabe da egindako lanagatik, alde hortatik oso argi dugu, mukizeak merezi duela eta horri esker dela, eta horretan jarraitu behar dugula. Hori gabe ez genuke zer lortuko, ordan importantea da kalean egotea eta egoera guk ikustaraztea. Mila eskerre itzazu gurekin tarte hau pasatzeagatik eta, informazioari eta prozesuari jarraituko diogu. Mila esker. Mila esker, besarkada bat. Agur. Agur.
Eta solasaldiari tartea irekitzeko hortxe duzue bitartean izadiren eskubideak aldarrikatzen dituen abestiaren bideoa. Goza ezazue eta orain arte. Gure azala dute lehenengo jertzea, gure berso artean lehenengo etxea. Herri bat behar dute eraikuntzarako, herri bat lotutako Ibaian itxasoan egaren
Gaurkoan, Bizkaiko metaleko 3 langile epaitu dituzte, horietako 2 urteko espetxe zigorra eskatu diete eta 3. 3 urtekoa. Horren arira, elkarretaratzea egin du lan gatazketan auzipetutako langileen plataformak eta inputatuak esazik LAB, ESK, CNT eta CGT sindikatuak ere batu dira deialdira, zigorra espiolea, PCBko eta Intzane Mendia Tubacexeko inputatuekin jarri gara harremanetan epaiketaren inguruan aritzeko. Badirudi, ondo joan dela, haien aurkako frogarik ez egoelako. 3 urteko espetxe eskaera duen pertsonaren kasuan, fiskalak akordio bat eskatu dio eta ez du espetxera sartu beharrik izango. Gaur, epaitegiaren aurrean, metalaren sektoreko, PCBko, Tubacexeko eta Petronorreko langile asko mobilizatu gara, baita sindikatuetako ordezkariak ere, horrelako epaiketa guztiz injustuak direla salatzeko. Eta borroka sindikala eta langileen borroka kriminalizatu besterik ez dutela nahi salatzeko. Etorkizunera begira horrelakoak jarraituko dituen galdetu diegu ere, sektorea ahultzeko erabiltzen jarraituko duten tresna izan daitekelako. Zoritxarrez, baiet uste dugu, baina ez bakarrik metalaren sektorean edo konkretuki lan gatazka hauetan, baizik eta beste borroka batzuetan ere bai. Ulertu behar dugu azken finean langileok borrokatzen dugunean, lan gatazkak baldintzatzen ditugula eta azken finean patronalak bilatzen duena da borroka horiek kriminalizatzea eta horretarako Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin kontatzen du. Beraz, pasan astean gainera esan genuen, azken finean hau bai Eusko Jaurlaritza eta patronalaren aldetik adostutako estrategia oso bat dela. Halaber eta haiek aipatu bezala, Eusko Jaurlaritzak afera honetan izandako jarreraren berri eman digute baita ere, patronalak adierazitakoak. Egon diren azken gatazketan ikusi dugun moduan, Eusko Jaurlaritzaren lehen ekarpena, ertzaintza protestak erreprimitzera bidaltzea izan da. Mundu guztiak ikusi ditu Bizkaiko metalaren irudiak, Tubacexerenak, Petronorrekoak, PCB-arenak, eta gainera Arantza Tapia hitz egiten atera zaigunean, aipatu dituen gauza guztiak bakarrak izan dira pertsonaren lanerako eskubideari buruzkoak, baina ez du sententzia nuloei buruz bat ere hitz egin. Eusko Jaurlaritza patronalaren ondoan lerrokatuta ikusi dugu, herrialde honetako langileei bizkarra ematen. Eta horren, adierazle hoberena da, inputatuta gauden langileok, heldu diren isunak eta jipoituak izan diren langileak. Jarrerari dagokionez, alde batetik denok dakigu Eusko Jaurlaritzatik diru laguntza publikoak ateratzen direla enpresa batzuentzat eta askotan enpresa hauek gero kaleratzeak aurrera eramaten dituzte eta lana prekarizatzen dute. Beraz, gure ustez, diru laguntza horiek ezin dira zabaldu edo ezin dira eman honelako praktikat dituzten enpresei. Baita ere, kontutan hartu behar dugu negoziazioetan, lan gatazken negoziazioetan, azken finean, gure ustez, Eusko Jaurlaritzaren papera ezin dela patronalaren aldekoa izan, baizik eta Eusko Jaurlaritzak egin behar duena da esparru desberdinak bultzatu eta esparru horietan bermatu behar du bai patronala eta bai langileen ordezkaritzak egoera berdin batetan negoziatzen dutela. Eta gaur egun, denok dakigunez, bere alde daukate, alde batetik Eusko Jaurlaritzaren posizionamendua, denok dakigu edo gogora ekarri dezakegu Arantza Tapiak egin zituen deklarazioak Tubacexen sententzia nuloa agertu zenean, Arantza Tapiak esan zuen albiste txarra dela, eta gero baita ere patronalak badaki lan erreforma bat daukala bere alde eta baita ere mozal legea. Eta azken finean, estatzen bagara marko batetan non patronalak hori dauka bere esku, azken finean patronalak negoziatzera joaten denean, gure ustez impunitate
impunitatetik edo impunitate posizio batetik egiten du. Beraz, claro, langileok daukagun tresna bakarra borroka da eta ezin dugu permititu Eusko Jaurlaritzek langileon borroka kriminalizatzea. Hemetik mila eskerra intzane eta zigor zuen esperientziak eta euda iritziak gurekin partekatzeagatik. Eta orain bai, gaurko solaskideekin hasiko gara konexioa. Gaurkoan gurekin dugu Esti Linares eta Jon Antza biak pantaiaren beste alboan. Gabon. Gabon. Gabon, badago Jon bebai hortik. Bai, Gabon Jon. Bai, Gabon. Eta lehenengo gaiarekin hasiko gara, izan ere Bilduk berretzi egin du ez duela lan erreforma babestuko eta bat egin du hilaren 30ko protestekin. Bilduk gogorarazi egin du, Espainiako gobernuarekin hitzartu zuen lan erreforma indargabetzea ez datorrela bat egungo proposamenarekin. Bere ustez, promesa horietatik oso urrun geratzen baita horregatik. Urtarrilaren 30ean esan bezala lan erreformaren aurka mobilizatzeko deia egin du. Komentatu baino lehen, Mertze Aizpurua, Bilduren legebiltzarkidea entzungo dugu, kongresuan dala legebiltzarkidea barkatu, gurekin izan dela gaur eguerdian, gurean gaur magazinean. Hitzarmen estatalizazioarekin bukatzea, hau da, autonomi mailan eta probintzi mailan eman daitezkeen hitzarmenak ere, horiek bere balorea izan dezatela, eta gailendu dezatela, gainera gailendu ditezela, estatuko mailan eman daitezkeen hitzarmenen arabera, hori basikoa da, baina baita ere beste gauza batzuk ere badaude. Uste dugu nahita nahi ez, beste gai bat ere hor dagoena da kanporatzearena, kanporatzea gaur egun oso merke da, ezinezkoa da lehen baino askoz gutxiago erreforma orain dagoen, indarrean dagoen erreforma martxan sartu baino lehen zegoenera bueltatu behar gara gutxienez, eta beste hain bada gauza, nahiko ez dakiz zentzudunak direnak. Jon, Esti, zuen ustez, testu aldatzeko tarterik badagoela, uste duzue? Azteko Esti nahi baduzu. Bueno, orain dela ja asteak eta eramago honegaz, ezta? Eta hitz egin dugu pila bat, zer nola sortatu egin lan erreforma, zemotatako gakoak dituen, eta batez ere zemotatako utzuneak. Eta hortatik oso normala da Bilduk bere posizioa eta posizionamendua bertan ipintzea eta are gehiago, ezta? 30erako deialdirako batzea. Hori uste dut dela bertatik eta eraman izan duen ildoa eta linea, eta hor baita ere egongo da RC, baita ere egongo dira beste batzuk, ezta? Altzatu egin direnak eta pentsatu egin dutenak ipini egin duten edo mahai gainean ipini duten lan erreforma ez dela nahikoa. Eta hortatik zen gauza bat espero genuena. Jadanik hitz egin dugu, ezta? Eta nora bideratuta dagoen lan erreforma eta nondik bilatu egin nahi dituzten haien esango dugu modu batean bestean bere aliatuak. Eta hor batez ere egongo da diskurtsoa eta pilota egongo da Ciudadanosen. Eta ikusiko dugu nola gobernuak bilatuko du bertatik. Eta Bilduk jadanik prestatuta zegoen, haien posizioan ipinita zeukaten, eta gainera logikoa da eta ikustekoa zen. Guztiz ados nago Esti Linares esaten duenarekin. Nik uste dut perspektiban pixka bat jarrita erreforma laboral honekin hainbat gauza gertatzen direla, ez? Batetik, erreforma laboraletan besteak beste edo legedia laboralean besteak beste ikusten da oso garbi formulatua, ezta? Lana eta kapitalaren arteko harremana edo indar harremana zegoeretan dagoen momentu bakoitzean, ezta? Eta legedi horretan Alderdi Popularrak atzera bota zituen gauza guztiak eta ezarri zituen legeak garbi kapitalaren alderakoak izan ziren, eta orain derogazioa egin du ondoren horrez da egon berrorekatze bat edo ez da berreskuratu indar harreman hori. Ez da nik horregatik pixka bat indar harremanen kontua ere megaina jartzen denean pixka bat kurioso ere iruditzen zait hori Espainiako ezkerrak hori horrela aipatzea, esaten duen bezala aipatzea, ezta? Zeren indar harremanak egon berez eta teorian badaude, bentsat politikoak. Politikoki, kongresuan gehiengo bat egon badagoelako lana eta kapitalaren arteko harreman horretan
lanaren alde gehiago egiteko, ezta? Langilearen alde gehiago egiteko, baina ez da egin. Eta beraz, indar harremanez hitz egiten dugunean, edo hitz egiten duenean Espainiako Ezkerrak, edo beste Pablo Iglesiasek adibidez, erantzuna edo kuestioa oso garbia da, esatea, zein da ez dagoen indar harremana? Zein indar harreman falta da, gehiengo politiko bat badaukazunean, ezta? Eta falta den indar harremana noski da besteak beste patronalaren posizioaren aurrean egon daitekeen indarra, ezta? Eta horrek estrategia politikoekin zerikusia dauka, eta kasu honetan hartudan estrategia politikoa izan da, nolabait onartzea Europar Batasunak nolabait esan dezakeena, baina baita ere eta batez ere patronalak kasu honetan esan dezakeena, ezta? Horren ondorioz, Estilo Inaresek ondo esan duen bezala, ezin daiteke besterik espero, kasu honetan Euskal Herria Bilduk eta esango nuke Eskerra Republikanak berak ere, erreforma honi ezezkoa ematearena. Aldatzeko tartea margina dagoen, bai guztia. Aldatzeko borondatea dagoen, inolakoa, ezta? Bai, Bildu, zuek esan bezala ez da lan erreformaren aurka agertu den alderdi bakarra. Ez dirudi zantzez inbestidura blokearekin akordioetara heldu nahi duenik. Harremanak ebe bai aipatu egin duzue, honek guztiak harremanetan ondorioak izango ditu? Ez dakit, azken finean politika gintza erakutsi egin duena daudezela bestelako akordio puntuak, badauzela beste momentuak, eta igual gero beste gauza baterako, igual bai akordioak atera egin alditzak ez dela, ezta? Eta hor ikusiko dugu adibidez ere egingo duen EAJak, adibidez, ezta? Ze motatako pilota hartuko duen, nola negoziatuko duen, eta hortatik beste bidean zer hartuko duen. Hor oso interesgarria izango da EAJak aber nola sortatzen den honetan eta nola ateratzen den eta bere zer motatako estrategia erabiltzen duen. Bestaldetik, ezta? Inbestidura begira, igual, egia da gertatzen zen lan erreformarekin zen haien zaldia, ezta? Batez ere zen Elkarrekin Podemoseko alderdiarentzako, ezta? Eta alderdi horrek batez ere ez dakite erabiltzea saldu hitza, ezta? Baina bai gutxienez mahai gainean ipini zuten lan erreforma egongo zela, eta Joneko Sondo aipatu egin duena dela nola langilei protekzio emango geniela, nola kapitala bestelako modu batean suertatuko zela, eta hortatik, claro, orain bueltan eman diguna da beste gauza oso desberdin bat. Orduan, egia da zela saldia eta batez ere hainbat alderdintzako zen hor ikuspuntua. Nik hor bertan hemen ikusten dudana da, igual beste lege batzuk ateratzeko, igual akordioak atera alditzaketela, baina bai nik ikusten dut igual arago begira, ezta? Zer gertatuko alditzateken urrengo hauteskundetan. Nik hor oso argi dekot, adibidez Elkarrekin Podemosenen bibilbidea nolakoa izango den. Izango da, apoteosiko seguro, eta haien zaldia guzti hor bai zaldu eta ipini egin dut, eta hortatik ja estadistikek ipintzen zuten zein lekutan zegoen Elkarrekin Podemos, eta ja oraindik egin duten mugimenduko, azkenengo mugimendu honekin uste dut jadanik ez dutera eze bezalo egingo, eta bestaldetik izango da oso demagogia ona eskumuturreko alderdientzako. Hor ikusiko da, ezta? Eta hortatik nik batez ere ez dut pentsatzen beste igual legeak ateratzeko zen, eta igual hainbat lege beste gauzetan igual akordio konkretuak atera alditzaketela, baina bai gerorako, ezta? Eta horrek zemotatako harremanak eta estrategiak ekarri alditzaketela. Eta hor bai nik uste dut larria dela. Larria dela zen eta lan erreformarena oso gai sakona zen, eta batez ere zen zerbait espero genuena eta hainbat alderdik bertan ipini egin zutela fokua. Ondo epatu duen bezala, ezta? Azkenean, langileak inork ez baditu defendatzen edo politikoki ez daude ordezkatuak, horretaz ere beste batean hitz egiteko aukera izan genuen, ezta? Langileen ordezkaritza politikoa benetan non dagoen, bizitzen ari gara prozesu bat non gizartearen dualizazio politikoa gero eta handiagoa den, eta langile segmentu gero eta handiagoak zirkuito eta erabakimen politikoetatik nola kanporatzen diren, ezta? Prozesu hori luzea da, eta duela hamarkada batzuk hasi zen,
baina ondorioak ikusten ari gara, ezta? Alderdi sozialdemokratek ez dutenean sozialdemokrazia egiten, langileak hasten dira babesa kentzen alderdi hori, ezta? Zer esanik ez, ezkerreko alderdiek ez dutenean ere ezkerreko politikarik egiten. Eta horren ondorioz, bideak irikitzen dira beste erabateko autu batzuetara joateko. Langile gehienak edo ausentzioan gelditzen dira, edo esan dut desenkantatutako langile gehienak ausentzioa joaten dira, baina Estibalitzeko ondo esan duen bezala, ultraeskuineko alderdiek Europako zenbait eremutan lortu dute langileen artean ere sarbide bat izatea, agian ez orokortua, agian ez erabatekoa, baina bai partziala, ezta? Eta beraz, ezkerrak nolabait langileen aldeko neurri politiko garbiak hartzeari uko egiten dionean, bere promesak ez beteta gainera, garbi dago langileek atzera egiten dutela, ez? Nik ez dakit Estibalitzek zioen bezala Podemosek hain emaitza txarra aterako duen, mentzat individualki edo kuantitatiboki, ez dakit, inkestak joera bat adierazten dute, baina egia da beste batzuk aipatzen dutela, berreskuratu dezakela punturen bat, ikusiko dugu, ezta, baina kualitatiboki bai ordezkatu dezaken segmentu bati bizkarra emango diola, ezta, eta klase ertainetan oinarritutako alderdi bat izatera pasatzen baldin bada, bere esparruaren zati handi bat iguko egingo dio, eta hor bai ertain batera ondorio kaltegarriak izango dituena politikoki, eta segurazki bide horretan jarretuz gero elektoralki ere bai, ezta. Aldugu Podemos eta hauteskundeak eta aipatu egin dituzue, baina Ciudadanos ere jokoan sartu egin da. Legegintzaldiaren norabidea aldatu egingo du guzti honek? Ikusiko dugu, baina, lehen aipatu egin dut, batez ere lan reformateratzeko nik uste dut hor diskurtsoa eta pilota ipini dute di Ciudadanosen. Eta nola bideratuta dagoen baita ere lanen reforma, norekin baktatu egin duten, norekin hitz egin duten, eta gainera, ja Ciudadanosek aipatu egin du, haientzako dala oso pragmatikoa, edo nola erabilitzen duten hitza dala zerbait pragmatikoa, ezta? Haiek esan dute, dagoeneko ikustekoa eta txarrerako ez joateko guk bai esango genuke, ezta? Orduan, haiek ja proposatu eta haien posizioa ipini dute, eta hortatik denok badakigu hau atzetik hitz egin dala, hau segurenik jadanik berba egin dala, eta hortatik oso bideratuta dago Ciudadanosen eskutik joateko. Claro, horrek zer ekarri dezaken, nik uste dut alde batetik jarteak, ezta, zer pentsatuko luke, ezta, horrelako posizionamentuko eta horrelako aldaketak daude zenean, eta bestaldetik dala, gero begira zemotatako harremanak sortu aldiren. Hala eta guztiz ere, nik beti pentsatzen dut, eta ikusi behar dira gora bakoitzak eta lege bakoitzak eta ikusiko da zer egingo den, ezta. Baina, egia dela uste dut, eta jadanik oso sakonduz, ezta, lan erreforman, zen, ez da uste dut ibilbide eta oportunitate bat gauzak aldatzeko, eta benetan aldatu diren gauza oso gitzi dira, eta hortatik nik bai edo Jonek bai komentatu du gauzak aldatu egin da direla, egia da oraindik ere urteak eratzen direla, baina zirrikituak oso handiak dira. Eta zirrikitu horiek aprobatzatuko dituzte, baina bai edo bai ez da eskumako alderdiek eta asko aprobatzatuko dute. Eta gainera ikusita ez da zer gertatu du egin den, adibidez Castilla y Leonen, nola erabili izan duten haien diskurtsoa, zenbatatako baita ere kanpaina egiten duten eta nondik egiten dituzten kanpaina hauek, imaginau, horrelako zirrikitu hain handiak ipintzen ditugunean mai gainean. Da, itzelesko oportunitate bat eta are gehiago ez da hori bakarrik, eske ipini behar dugu kontestuan krisi batean gaudela. Eta krisia, eske oraindik ere ez da hasi. Hasiko da, eta joango gara galdapan, eta horrelako gertakeriak gertatzen direnean, dira momentu perfektuak, horrelako ez da, batez ere eskumuterreko alderdientzako, dira espazio oso onak haiek lan egiteko, diskurtsoak bertan ipintzeko, eta uste dut ipini egin dituzten zirrikituak izango dira bikainak haientzako. Bai, egia esan, Ciudadanosek ateratzaren kontua, hor Sánchezek badauka arazo bat, ez? Eta azkenean batetik aritmetikak dira, eta 155 boto dauzkate, Ciudadanosek 10,
oraindik 11aren faltan, EAJaren balizkoa eta oso garbi izan dute ez, baina, bueno, demagun lortzen dutela EAJ erakartzea, Kataluniako alderdi baten diputatu batzuk nomaitetik atera, UPN-eren boto, hor, egin behar duten aritmetika oso bihurria eta oso zaila da. Baina gero dago ere geometria, ezta? Eta beraz, momentu honetan Sánchezen proiektua kondenatuta dago, eta askotan esan dugu, zentsura mozioa egin zuen bezperan ere esan genuen, Euskaldunekin eta Katalanekin ados jartzera. Eta hor ulertzen da ere Euskal Herria Bilduren posizioa, EAJaren posizioa, edo Eskerrarena, ezta? Alegia, badaukate zerekin estutu Sánchez. Eta Sánchezek ateratzen badu zera hau, lan erreforma hau, aritmetika bitxi eta bihurri batzuk eginez, arazo geometrikoak etorreko zaizkio, eta ez epe motzerakoak bakarrik. Zeren ez daukagu aurrikuspen elektoral bakar bat esaten duena Euskaldun eta Katalanen beharrik izango estuenik etorkizunean ere. Eta beraz, bere momentuan Arnaldotik ere esan zuen bezala, guk nahi dugu, Euskal Herria Bilduk nahi du, gobernu honek iraute ez legegintzaldi bat, baizik beste bat edo beste bi gehiago ere. Beraz, garbi dago, Euskal Herria Bildu batek adibidez espaldin badu bere eragiteko indarra erabiltzen horrelako egoera batean, ez duela inoiz erabiliko. Beraz, arazoak sortzen zaizkio gobernuari, eta uste testik ere iradoki duen bezala, nik esan nuke batik bat Podemosi. Ez dizeo zer gehiago gehitu nahi edo aldatuko dugu gaia? Egin duen, berrikusketarekin eta analiziarekin. Eta ikusiko dugu, baina egia da hor pilota epin egin dute eta males, Ciudadanosek izango du pilota eta ikusiko dugu gero nola sortatzen den, baina egia da nik pentsatzen dudala hori da, gero ikusiko ditugu lege konkretuak gero bai atera aldiraz eta segun eta legeari buruz hitz egingo dugun, Baina baita ere ez ahaztu EAJak, aber zer ateratzen duen hemendik, eta haiek egin dituzten posizionamendua da, igual ez gaude oso ados lan erreformagaz, baina, nahi dugu beste hau, eta hortatik, negoziazio horretan, zer ateratzen den, hori baita ere oso uste dut interesgarria dela bertan ere paratzea eta zentratzea. Bigarren gaia jorratu egingo dugu, izan ere gaurtik indarrean da txertatze ziurtagiria Ipar Euskal Herrian, 16 urtetik gorako herritarrek txertatze ziurtagiria erakutsi beharko dute hainbat leku publikotara sartzeko hegoaldean berriz, ikusteko dago neurriek bere horretan jarraituko duten edo ez. Bien bitartean, milaka lagun bildu dira asteburuan Bilbon, COVID ziurtagiriaren eta txertatzearen aurka. Ia 2 urte igaro dira pandemia hasi zenetik, hemendik hona pandemia eta zientzia ukatzen dutenen pertsona kopurua handitu dela, esango zenukete? Bai. Pandemiaren eta zean inguruan ikusten ari gera momentu bat giro oso gaiztotua sortzen ari dena gizartearen artean, ezta? Eta duela urte bete edo gehiago esaten genuen, hemen badaude erantzule izan daitezke batzuk, ez? Oso pozik egongo direnak ikusten dutenen herritarrak beraien artean haserretzen, ezta? Batzuk bestei negazionista deitzen, negazionistak bestei ez dakit zer deitzen, eta beraz azkenean debatean nolabait trasladatzen da batzuetan herritarren arteko triskantzara, ezta? Oso kontuan eduki behar dugu 2 urtetan bizitzen ari garela kakotxartean esperimentu sozial bat, oraindik ere ondorioak aztertzeko urte asko beharko ditugu eta ikusi beharko dugu empirikoki horrek guztiak zer dakarren, baina egia da gizartea presio oso sakon eta oso gogor bat jasan behar izan duela 2 urtetan, ezta? Eta horrek ondorio materialak eduki ditu, baina ondorio emozionalak ere, ezta? Eta hori ikusten da, bere buruaz beste egiten duen jendearen tasa zenbatekoa dan, zenbateko kuadro dauzkagun buruko osasunari dauzkionak, eta barreta hor, ondorioak eta kalteak ikaragarriak esaten ari dira zera, ez da, eta horrek
sortzen du debate gaiztotu bat, eta batzuetan zerbait esan baino lehen guk ere beti pentsatu egin behar izaten dugu, zen dugu, nola ulertuko da edo nola ez den ulertuko, ez? Niri kezka handia sortuko lidake, adibidez, askatasunaren kontzeptua nolabait debaluatuko bagenu, ezta? Eta iruditzen zait, gertatzen ari denaren ondorio ideologiko arriskutsu bat hori izaten ari dela. Nolabait, askatasunaren dimensio ez politikoak esote diren azaleratzen ari, eta horrek ni asko kezkatuko ninduke, esan deten guztiak kezkagarria balitz, gutxi balitz, kezkatzeko modukoa, horrek are oraindik beste zera bat gehituko lioke, eta uste dut politika egiteko momentua dela. Politika modu askotara egin daiteke, noski mobilizazio politikoen bidez, erabaki politikoen bidez, eta baina hemen iruditzen zait politika gehiago behar degula, eta momentu batean politika bera izan dela utxegin diguna, ez da momentuz 2 urte hauetan. Guztion politika, ez bakarrik agintariena, batez ere agintariena, baina guztiona, ez. Bai, nik jonegaz guztiz ados nago, ez da? Alde batetik da politika eta bizikidetzan nola suertatu egin dugu. Ia da horrelako egoera baten, ia pandemiak egon direla. Gure bizitzan zehar eta historian zehar pandemia desberdinak egon direla. Zer gertatzen da pandemia honegaz besteekin konparata eta hau analisi interesantea da gure komunikabideak eta nola suertatu egin dugun, ez da, hainbeste informazio korronte hau. Claro, orain badirudi denok dakigu txertoei buruz, denok dakigu nola ematen diren pandemiak, nola funtzionatzen duen virus bat, zer egiten duen, zer notatako, claro, eta gaude, ez da, horrelako korronte informatibo batean, une orotan, eta denok komentatzen, eta nik adibidez, nik baita, ez da, horrelako, ez da, tertulietan askotan galdetzen dizkigute, pues eske, nik ez dakit epidemiologoa, nik ez dakit osasunari buruz, nik dakit gizarteari buruz, baina, claro, ipini egin gara, ez da, hainbat lekutan eta hainbat korronte informatibo edon, claro, horrek sortu egin duena, dara pilota bat eta posizionamenduak. Eta posizionamendu horretan egin dutena da, como gizartea piztatu eta distantziak eragin, ez da? Da, como, vale, nik orain posibilitista naiz, orain negazionista naiz, eta baita ere, ez da, politika nintzen, eta hainbat informatiboen aldetik, eta segun, eta ideologiaren aldetik zer dekoten atzean, ipini egin dira posizionamendu batean edo bestean. Eta bertatik egin dira informazioak. Claro, horrek ekartzen duen, eta gainera, ez da, gaudenean gaixotasunei buruz hitz egiten, eta horrek ekartzen duena da beldurra, eta beldurra da, ez da, sentimendu bat non gizarteak oso modu kaskarrean gestionatzen eta kudeatzen duguna, oso zaila da hau kudeatzea. Beldurra da ekogunean etzean. Ikusi egin dugunean nola kudeatu egin dugun, zemotatako zailtasunak izan ditugun. Eta hortatik, ez da, gertatzen ari deno, hau, ikusiko dugun oraino eramagu. Baina egia da, eta jone komentatzen egin duen, eta politikarekin hartuta, estrategia berriak bilatu egin behar ditu. Hori da, zerbait mahai gainean ipini behar dena, ez da. Alde batetik diskurtsoei begira, ez da? Nola gestionatu adibidez hori, negazionistena edo posibilistizena edo hori alde batetik, baina beste aldetik baita ere bilatzen errekurtsoak eta bestelako estrategia daukagun egoerari begira eta ikusi egin dugu, ez da, orain badirudi olatua, orain denok olatuei buruz dakigu eta zen den Omikron, zen den Delta, zen den, baina hortatik badirudi, ez da, esaten dutena da, orain berakadan gaudela. Vale, perfecto, baina ikusi egin dagoena ez daukagun errekurtsoak eta nola dagoen sistema antolatuta ez daukagu errekurtsorik eta ez dago ondo antolatuta eta hortatik estrategia desberdinak bilatu egin behar ditugu. Zerbait izan eta posiblea da, ez da, beste zepa bat etortzea edo beste datu bat etortzea eta hortarako estrategiak desberdinak irabili izan behar ditugu. Eta hori da politika egitea baita ere. Eta nola suertatu eta nola bideratu. Osasun sistema eta osasun sistema publikoa oraindik ere ez dago prestatuta eta ikusi dugu hutsune oso aparenteak daudezela. Eta horri buruz hitz egin behar dugu. Ez hainbeste txertoa nondik datorren eta, bai, zen eta, baina, ez dakit, gripea, denok pasatu egin dugu, askok dekogu bakuna asko, baina nik ez dakit nondik datozten bakuna horiek, eta nondik datorten, eta ipini egin didate. Eta ez dugu sortu horrekiko itxelasko, eztabaida sakona, eta hortatik uste dut diskurtso hori mediatizatu egin behar ditugu eta beste modu baten.
baina batez ere nik hor bideratu egin errekurtsoak, ezta? Eta osasun sistema esamotateko utsuneak dituen horrelako egoera baten ikusi egin da, ez gaudela prestatuta, ezta? Eta edo dauden protokoloak igual orain ez daude zela bedi, eta orain dauzkagu edo 2 edo 3 bakunak. Eta igual, ez dakit, bestelako estrategiak edo bestelako protokoloak eraman behar ditugu, hor baita dago kontziliazio laboral eta familiarra, nola egin, ze montatako estrategiak eraman behar ditugun. Daude gauza asko mahai gainean eta bagaude ez da, hau da, ilargira begia, baina ez zer dagoen atzean eta zer gertatzen den atzean. Baina orain osasungintza eta gizartea pixkate aipatu egin duzula, hauek guztiak, neurri hauek guztiak gizartean arrakalak sortu ditzaketela uste duzue, adibidez gertatzen da osasungintzara sarbiderik ez duten migratzaileen kasuan, esaterako? Adibide ezin garbiagoa da, ezta? Baina osasungintzara sarbidea ez daukaten etorkinak daude, baina osasungintzara sarbiderik ez daukaten personak daude, egokia edo suerte gutxiko kontinente baten jaio badira ere. Ezta, zeren hau da, debatearen beste zati bat, nolabait, alboan edo geratzen joan dana, misterio txuki ez, zeren pandemia globala zen, pandemia mundiala zen, eta bar, ezta, gogoan daukateren nola Merkelek berak esaten zuen nazio estatuaren eremua gainditu egin martzala, eta mundu bezala aritu behar genuela, eta bar, baina txertoa jartzeko momentu iritsi denean, bapatean ja pandemia ez da mundiala, ja munduaren erdia baino gehiago ahaztu egin dugu, eta horiek ez daukate. Ez beraz, bai, noski, arrakalak ikaragarriak dira, eta batez ere hori, nolabait, erremedioa edo kakotxartean erremedioa etorri denean, kakotxartean, baina txertoak suposatzen duen aurrera pena, ez da, pandemiari aurre egiteko, horretara bakarrik herrialde batzuek daukagu sarbidea eta beste batzuk ez, ezta? Hortik abiatuta, bai, etorkinena hor dago, gure kasuan gizarte bezala ulertuta minoria bat izan daitezkeena, baina jakina esaten genuen virusak ez zeukala mugari, nik ulertzen dut etorkina esan edo ez, berdin kutsatu zaitezkela zu eta zabal dezakezula virusa gizartean, ikusten dugu hor zentzurik edo arrazionalitate batetik ulertu ezin diren egoerak ditugula, ezta? Lehen aipatu dugu virusaren ondorio materialen kontua, agian ez dugu asko sakondu, baina virusetik aterako gara edo pandemiatik aterako gara, inoiz ateratzen baldin bagara, erabat bentsat, ez korregi izan nahi, baina desberdintasunak areagotuta, ezta? Eta hori da realitatea. Ez da erreforma laborala edo bestea ez realitatea da, desberdintasunak areagotzen ari direla, eta pandemiek eta egoera zailek erakusten dutela balio demokratikoak, balio sozialak, horiek guztiak direla sakrifikatzen ditugu lehenengoak, beti. Horan, pandemia batek edo beste edozen egoerak eskatzen ditu neurri politiko esan dugu bezala, sakrifizioak eskatzen dituztenak eta onartzeko zailak direnak eta kritikotasunez onartu behar direnak, onartu bai, baina kritika eginez ez da, baina azkenean ondorioa da ez dakigula edo ez degula asmatzen krisi garaietan, krisi garaiak erabiltzea gizarte hobeak egiteko. Hori izango litzake idealismo ingenuitate pixka bat mahai gainean jarrita hemen, gertatu beharko litzatekena, baina tamalez krisi garaien ondorioak izaten dira askotan kontrakoak, ez. Orduan, hobeto edo hobeak aterako garelaren diskurtso hori ja hartuta usten dugu, ez di? Bai, eta orain dela gutxi, ez da, ateragin zen inkesta bat Interfon Oxfam egin zuena, eta nola, ez da, hor gainean ipintzen zuena zen, zenbatatako arrakala egongo diren, ez da, bai aberatzen eta egoera zaurgarrian dauden zen pertsonan artean. Egoera zaurgarrian dauden zen pertsona artean, gero eta egoera zaurgarriagoan egongo dira, eta aberatzak gero eta aberatsagoak izango dira. Eta hortatik ikusi egingo duna, baina hori da edozein krisia gertatzen den modun.
Claro, eta horre sistema kapitalista ekarrita eta zein motatako enpresak hor ipintzen zen, eta hor gainean ipintzen zen, eta mai gainean ipintzen zen estadistikak oso argi izan ziren, eta hor zeuden enpresak dira, adibidez, Amazon, ziren beste batzuk adibidez erreparto egiten dituztenak, eta hortatik ikusi behar dugu zein motatako kontsumoak aldatu egin dira gure artean, eta nortzuk irabazi egin duten, eta horrek nori ondo etorri egin zaio horrelako egoera hau, ezta? Eta hori baita ere ikuspegi kritikoa bideratu egin behar dugu gure oinarritan eta gure oinetan eta zen motatako gauzak egiten ditugun eta nola dira gure kontsumoak orain eta zer nahi dugun eta nola bideratu egin nahi dugun gure gizartea. Ez ipinita, ez da, gure botzia gure gainen, baina bai egia dela, ez da, pandemiak ekarri egin duena izango da alde batetik arrakala itzelezkoa, baina baita ere zen motatako kontsumoak eta nola parte hartzen dugun guk kontsumo horretan. Eta hortatik pandemia izango da, ez da, prozedura bat, zaila izango dela, baina hor jonek komentatzen duzuena. Hor egongo da politika eta zenbatako estrategiak ipiniko ditugu horren aurrean. Zer gertatzen da, hor baita ere ipinez da osasun mentala, zein garrantzitsua den, zenbatako estrategiak eraman behar ditugun, eta horri buruz zein gutxi hitz egiten dugun. Daude, hainbat eta hainbat gauza, ez da, mai gainean ipin egin direnak eta pandemiak ez duela ekarri zerbait berria. Adibidez, txertoarena eta migrantena eta nola aldatu egin zen migranten politika osasun sisteman sartzeko izan zen orain dela hainbat urte, konkretuki 2018an izan zen itxerazko aldaketa bat migranten legean, non haientzako izan zen, guztiz da, Europa mailatik zenbatatako aldaketak egon dira migrantentzako, eta zenbatatako politika gintzak egon dira migranten kontra. Hori izan da, lehenetik geneukan zerbait. Gertatu egin da pandemiarekin gauzak areagotu egin dira edo ikusteraztu egin direla. Eta azken finean, ekarri egin duena zen, hau goratuko dugu, adibidez, konfinamendu garaian esaten zutenean, etxean geratu. Claro, etxeak dekona edo etxe seguro bat daukana. Ez badeko zu edo etxe seguru bat edo ez da bakadeko zu etxerik non geratzen zine. Hori da, hainbat gauza ez da ekarri egin dutena, eta uste dut, izango beharko litzatekela, ez da, oportunitate bat bideratzeko, nola daukagu gure ongizate estatua, zemotatako estrategiak eramaten ditugun, nola bideratu bat alditzako bestelako estrategiak edo bestelako, ez dakit, politika gintzak. Baina, ikusita nola diardun, ez da, hortatik, egia da, hor gainean dekoguna da sistema kapitalista, eta hori batzutan da asko indartsuago beste gauzak baino, eta hortatik zaila samarra izango da, hainbat gauza aldatzea. Orain zuk ezti pandemia osoko gako importante bat atera duzu, eta dela pandemiak ez duela zer berririk ekarri, baizik eta barruan edo atzean daudena azaleratu egin duela. Ez da, ebiez, osasungintza publikoan, lehen arretan gertatzen ari dena, eta atzetik edo aurretik edo dagoen arazo bat da, ez da? Lehen zen arazo bat, ez da? Goratzen dozu orain. Hau da, como hiperrealista, ez da? Sortziak ematen zutenean, eta nik pixka bat kritikoa nintzen horregaz, baina, sortziak ematen zutenean, eta ja denok ateratzen ginela balkoitik txalo egietera. Eta, klaro, nik beti pentsaten eban. Ia da, txalo egin behar ditugula, bertan daude zenak, baina, ostras, ongizate sistematik uste dut gauza asko aldatu egin behar ditugula, eta hainbat gauzei buruz hitz egitea, non, claro, ezin ginen, ezin zuten, ez da, erantzuna emon, zen eta lehenetik egin zituzten hainbat, ez da, murrizketak, gogora ezazue, pandemia baino lehen, nik batez ere oso hurbileko daukadan ospitalea dala gurutzeta, uste dut, ostiralero zeuden hor borroketan eta grebetan zeuskaten egoren gatik. Zemotatako murrizketak izan zituzten ospitalen bertan eta zemotatako osasun gintzan zemotatako arazoak dituzten. Eta hori da, klaro, pandemia ekarri egin zuena zen azaleratzea dauzkagun arazo oso sakonak. Eta hemen badirudi ez da, osasun gintzen sistema publikoa pixka bat gehiago ez da babestuta dago, baina estatu mailan eta konkretuki Madrilen gertatu egin zena zen ikaragarria, klaro, hor ia guztiz privatizazuta zegoen ja osasun sistema. Eta hortatik da, uste dut, bertan bideratu egin behar ditugun eta hor paratzea, ez da? Eta berba egitea zer gertatu egin den eta nola suertatu eta nola jardun onmendik aurrera zen. Eta
lehenengo arreta ikusi egin da, pues ez daukatera errekurtso nahikorik. Bai, hor, ezagit gauden Estibalitzek aipatzen zuen hiperrealismoan edo surrealismoan edo ez dakit zegoeratan gauden, ez? Baina egia, badirudi asumituta dagoela, badirudi ez, nik uste agintarien aldetik asumituta dagoela, pandemia pasa dedila lehenbailen, ezta, bukatu dedila, guztiz erreaktiboak izan gara pandemia osoan, guztiz erreaktiboak, eta aipatzen zenuten bezala, lehenagotik zetozen gauzetan sakondu besterik ez da egin, hemen badaude ongizate estatu batzuk, transizio bat eduki dutenak, eta zaintzen gaia adibidez eraldatzen saiatu direnak, gure kasuan ikusi da gure zaintza sistemaren gabeziak ikaragarriak direla, eta ez dakit pandemia garai honetan zen erabaki politiko hartzen joan garen hori eraldatzeko edo hori aldatu ahal izateko, ezta? Osasungintza publikoa hobetzea hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara noski inbertsioaz, momentu honetan barne produktu horrenean okerrezpanago, zuzendu bezala 5% inguruan gaude, hortara ere ez gara iristen, uste dut aldarrikapenak gaudela hori 7% igotzekoa, uste dut beharrezkoa dela, noski, esan dute. Baina ez da bakarrik aurre kontu bat, bada ere antolaketa, bada ere kultura kontu bat, osasuna ez da bakarrik hori lehen arretara joatea, medikura joatea, hori bai, eta lehen arretaren garrantzia aipatu duzu erabatekoa, horrekin ados nago, baina badago ere bizitzeko modu bat, ezta? Bizitzeko modu bat osasungarriagoa dena, eta hor ere klase arrakalak aurkitzen ditugu, eta malez klase berakoko klasetan daudenek, bizitza osasuntxurako esarbide askoz mugatuagoa daukate, eta hor ere ikusten da gure gizarte azkenean zein klasista da, zein klasista garen ere gu, hemen konsumoa aipatu duzu lehen, hori da faktoretako bat noski, baina oroar zaintzak, osasun publikoak oroar eskatzen ditu eraldaketa sakon xamarrak, ezta? Eta badirudi resignatuta gaudela ea noiz pasatzen den, txertoaren soluzio magikoa hor daukagu, baina pandemia honek beste variante bat ezpaldin badu ere etorriko da beste pandemiaren bat. Pandemia hau ez da ez zegoela abisatuta, gauza jakina zen pandemia aro batean sartzear geundela, eta hori aditu askok eta baita nazio batuak atletik ere hori aipatua eta aztertua zegoen, ezta? Ez da lehenengo, hau gogorrena izan da azken aldia, baina ez da lehenengo gaixokeria edatu dana, eta etorriko dira gehiago. Ez nuke esan dut lehen erabat ezkorra izan nahi, baina badaukagu bizitza, gizartea beste modu batera antolatzea, ez da, datozenei aurrean ditugun erronkei, hurrengoan, orain baino, desente bete erantzuteko, ez? Bikote, onaino gaurko solasaldia, mi esker gurekin egoteagatik badakigu pixkatera ematiok egitea, pixkate kaskarra dela, baina primeran, eskerrik asko gurekin bat arte hau konpartitzeagatik. Mi esker. Da horrengo arte, agur. Eta zueko goratu bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Mila esker gurekin egoteagatik, Gabon.